Pandemiak gogorren astindu zuenean eta ospitaleak gainezka zeudenean material sanitarioaren falta somatzen hasi zen, gogoratuko duzu, seguru asko. Une horretan Portugaleteko Repelega Institutuan hain beharrezkoak ziren arnasgailuak konpondu zituzten. Izan ere, Euskadin elektromedikuntza irakasten duen zentro bakarra da. Repelega ikastetxeak 2016an ikusi zuen elektromedikuntza irakasteko beharra. Alguien tiene que curar a las máquinas que cuidan y curan a las personas. Y en ese encontrar a los médicos de las máquinas, pues surge la posibilidad de lanzar este grado superior en electromedicina. Euskadi osoan ez dago gradu hau eskaintzen duen beste zentrorik. Baina zer da elektromedikuntza? Zaintzarekin lotuta dagoen ekipamendu guztiaren bai mantenua, bai instalazioa garatzen du. Irakaskuntza praktikoa da oinarria. Osasunaren arloan benetan erabiltzen diren makinak arakatu eta konpontzen dituzte ikasleek. Zabaltzen ditugu barrute eta ikusten dugu gutxi gora berera ze nolako zirkuita dituzten eta oso interesgarria iruditzen zait. Kirofanoa ere badute. Kirofanoan basaude adibidez, arazo txiki bat pazientearen bizitzan eragina izan dezake. Profil zehatza duen profesionala da elektromedikuntzakoa. Gure ikasleak prestatzen ditugu langile mota berezi bat izateko. Eta hori erlazionatuta dago gizatasunaren ikuspegiarekin. Arduratxo izan behar zara, jentearekin hitz egiteko modu berezi batean egin behar duzu. Lana ez da ospitaletara mugatzen. Osasunaren esparru guztietara zabaltzen da. Etorkizunean gustatuko litzaidake mundu honetan lan egitea. Optikan edo mikroskopiorekin zerikusia duen edo zen gauza. Lanbide heziketa integratuko graduen enplegagarritasuna 100%koa da.